Ostegunetik igandera luzatu ziren okondoko San Bartolome jaiak. Paia txapelketarekin eta txupinazarekin piztu zen festa. Abuztuaren 20an, ostegunan izan zen txupinazo eguna. Eguerdiko ordu batean zen itzordua, eta jendetza batu zen txosnagunean. Kale jiran iritsi ziren herritarrak, txaranga eta pankarta artean. Hala, jaiak sortu zuen paia txapelketak adinako giro beroa. Jarrera matxistak ekiditeko emaginen gunea jarri zuten. Okondoko emakumen indarrak ere utzi zuen marka. Ametsut elkartekoak lehen lerroan kokatu baitziren. Paia txapelketaren aitzakian jende ugari elkartu zen eguerdian plazan. Maio eta Ola, gimnasta, izendatu dute aurtengo pregoilan. San Bartolomeko jaiei hasiera ematea oso momentu berezia da niretzat. Opari bat da, inoiz ez dudalako egin horrelako itzaldirik eta ilusio handiz jaso dut. Ba, entzuten zagoen jendeari esan nahi nion animatu nahi nuen kirola egitera eta noski ba, emakumeen berdintasuna nabarmendu nahi nuen. Zuziriarekin batera piztu zen festa, eta paiak aurkestari ekin zioten segidan. Aurten ere, makina bat lagunek hartu dute parte lehiaketan. Irudimena usain zitekeen edo zein lan aukeratuta ere. Ostiralean, hainbat ekintzetaz gozatzeko aukera egon zen herrian. Umeentzako jolasak, kirola eta parranda uztartu zituzten. Euskararen aldeko bizikleta lasterketa egin zuten ostiral goizean. Eguraldi txarra egin bazuen ere, okondoarrek gogoz erantzun zioten erronkari. Adin guztietako kirolariak hurbildu ziren hitzordura. Aurrak, gazteak eta helduak, hiru kategoriatan bereizi zuten proba. Oso pozik gaude, ze nahiko arrakasta eduki dugu eta espero dugu hurrengo urteetan ere jarraitzea horrelako ekintzekin. Erakusteko pizka bat, ba, euskara baliagarria dela ere, ba, edozein ekintzak gure bizitzaren edozein ekintzetan egiteko. Arratsaldean aldiz, aparfesta eta bolo txapelketa antolatu zituzten. Iluntzean, herri afarian batu ziren okondoarrak. Atun, errea dastatzeko parada eskaini zuten besteak beste. Ostiral gaua izaki, kontzertuek alaitu zuten herriko plaza. Hala, lagun mordoa bertaratu zen herri erdigunera. Asteburuan aldiz, hainbat motatako txapelketak egon ziren herrian. Patata tortilla txapelketa izan zen larun bat goizeko ekintza nagusia. Nork bere etzeko sekretuak atera zituen mai gainera gastronomia ekimenean. Ba, nire ustez gakoa da osagai onak, gero patata ondo frigitzea eta gero umore ona. Eta ja horregaz, kriston arrautxau pila ateraten jatzu. Arratsaldean berriz, umeen jolasparkea atondu zuten frontoian. Dibertsioak ezaugarritu zuen beraz, okondoko jaietako egun handia. Horren adierazle izan zen, zapatu gaueko mozorro lehiaketa. Pertsona eta pertsonaia ugari ikusteko parada eskaini zuen desfileak. Orduek aurrera egin ala, dantzatzera animatu ziren horietako asko. Sari banaketarekin eman zioten amaiera txapelketari, ez ordea parrandari. Hortaz, igandean, jaien azken egunean, okondoko nagusienek hartu zuten festaren lekukoa. Bueno, ba, okondoko udalak jaien balorazio oso positiboa egiten du, jai lasaiak izan dira, eguraldiak ez du asko lagundu, baina
bueno, ba, jendea okondotarrok animatu dira eta ez dira ondoko herrietara joan, ba, bertako herriak maite dituztelako eta hemen nahi zuten ondo pasatu. Adin guztientzako ekintzak egon dira, nabarmendu nahi dut, ba, aurten emakumentzako bola txapelketan, bueno, partaidetza, emakumen partaidetza bikoiztu dela, eta beste ekintza askotan uste dut ba, emakumea asko parte hartu duela, eta hori posi jartzen nau, eta bueno, jarraitu behar dugu lanean, eta herriko jendea ba, okondon egitea bizitza, kultura disfrutatu eta ondo pasatu, zeren ba, herria maite behar dugu eta okondoko jaiak maite behar ditugu.